Arratsalde on dizuela pilota zaleok, gaur pozez etorri gara pilota lekura, pilotari gazte baten debuta izango baitugu. Señoras y señores, muy buenas tardes, bienvenidos. Un placer estar con ustedes este domingo. Va a llegar Nop. Ola Izola segundo. Sakeari, txoko handeja da eta tanto. Juan Martínez de Irujo, buruz buruko txapeldu jaun Andre. Gaur egun, jende asko da gure arbasoen lan tradizio eta denbora pasak mantentzen jarraitzen dutenak. Lehengokoen berdinak ez izan arren, haien bizimodua ulertzen laguntzen diguten ohiturak. Janzkeratik hasita pilotara, egurrutxu bat moztera, harri bat jasotzera, edota botatzen zituzten tabernako bertxotara. Denek dute beraien puntu ederra, batzuetan, emozio eta irrikaz, malko batek ateratzea eragiten diguna. Kantu kirol eta janzkera horien atzean, historia xamur eta liburuagarriak daudelako. Pilotakada bakoitzaren atzean, denok dugu gogoan Irujo handia. Ezin dugu ahaztu sokari tira eta tira ibiltzen diren neska mutilei. Ezta ere, Maialen Lujambiok irabazitako txapelei. Eta ia ezinezko ahazteaz, Perurena handiak 300 kiloko harria altxatu zuen eguna. Milioika pilotarien, bertsolari, sokatiratzaileen, aizkolarien, dantzari eta harrijatzaileen eskutik gogoratzen gara gure arbasoetaz. Eta horregatik, eskerrik asko zue guztioi. Historian zehar gure lehengokoek kultura mantentzen eta bermatzen jarraitu duten bezala, berdin saiatu dira gure inguruko paisaiekin dena dagoen bezala guregana iristeko. Tamalez ez gara gure ingurukoaz konturatzen, zer gure historiako irakasleak esaten duen moduan. Gehienetan kanpokoan fijatzen gara, hemen zer dagoen kontuan eduki gabe. Hala da, eta benetan pena izango litzateke gaur egun euskal txoko hauek gure erruz duten garrantzia galtzea. Euskal Herriko mendi gurutzetatik bertako hondartz izugarrietara. Kobazulo sakonetara edota Gaztelugatxeko kanpandorre bertara. Euskal iskin morduak daude ikusteko. Esan dezakegu oraindikan Euskal Herri desente dugula Momentu disfrutatzen. asko dira aztarna gehiago deszifratu gabe, jende asko eta herri mordoa herri politau sortu zen egunetik. Eta dena dela, ziur aski inork ere zituenak aldatuko gaur egungoko egoera ikusita. Gure hizkuntza, ohiturak eta jantziak orain dela pare bat urte sortu zela pentsatu arren, aurretik milaka gauza gehiago ere egon dira. Kulturari eta historiari buruz ez dakien jendeak ez daki zer galtzen duen. Gure herriak hainbat eta hainbat ohitura harrigarri utzi ditu bere bidean. Adibidez, gure aita amei euren aitonamonek kontatutako ipuin harrigarriak oheratu aurretik, edo gabonetan zutondoan abestutako kantei olentzeroko pariak laga baino lehen. Ez ginateke jolastuko beraiek sortutako denbora pasetan. Ez genituzke gure ohiturak izango, ez ginen izango gu. Askotan ez pentsa arren galtzen ari den altxor izugarria da, eta jende asko bera ez galtzeko borrokan ari den bitartean, milaka eta milaka pertsonek ez duten miresten. Lehengokoek dena eman zuten moduan, gu gara orain altxor honekin ari garena jolasten, eta gu laga behar diegu ondorengoei, gure esku dago.